Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gu letratakoak gara, baina gaurkoan ezinbestean zenbaki buruz hizketan hasi behar dugu saioa. Gaur matematikaren nazioarteko eguna da. Egituren, zenbakien, formen eta eraikuntza geometrikoen ikerketaz arduratzen den zientzia da eta baita berauen propietateak eta elkarren arteko harremanak ikertzen dituena ere. Zientzia hori osatzen duten elementu abstraktuen artean ematen diren transformazioak eta aldaketak ikertzea ere bada bere helburua. Matematikak hor egon dira betidanik, naiz eta hasieran giza arrazonamendu guztiak magiaz eta misteriuz beterik egon. Pentsa, Moskuko papiroa da ezagutzen den lehen testu matematikoa, Egiptoarrek egin zuten duela 4.000 urte. Gaur egun denok ezagutzen dugu algoritmo hitza. Algebraren garapenetik sortu ziren eta garapen hori arabiarrek egin zuten. Algoritmoak erabiliz lortu ditu gizakiak hainbat lorpen teknologiko, ordenagailuak sortzea edo internet sarea garatzea esaterako. Zenbaki artean, nastu hoi garaien dia. Nola udazkenian, horbela eta aizia. Munduan dena, erretzagoa dirudi, baina aurrez aurre gaude. Ea Julen, baterik bostera zenbatuko zenuke? Bai, noski. 1, 2, 3, 4, 5. Errepikatu, mesedez. 1, 2, 3. Nola 1, 2, 3? Bai, nigo. Este dozin egunetan, 1, 2, 3 esango nuke, baina gaur, pi zenbakiaren eguna denez, horrela esan du. Era, 2. hilabeteko 14. eguna aukeratu zuten pi eguna ospatzeko. Tira, ez dago eminentzia matematiko bat izan beharrek pi eguna gaur ospatu behar dela erabakitzeko. Pi zenbakia zirkunferentzia baten luzera bere diametroarekin zatitzen dugunean lortzen dugun zenbakia da. Babilonioen aurretik erabiltzen zela uste da eta Egiptoarrek piramideak eraikitzeko erabili zuten. Zientzialarientzat etengabeko misterio iturri izan da pi zenbakia. 2014an ordenagailu bat erabiliz, pi zenbakiak 12,1 milioi digitotik gora zituela ondorioztatu zuten eta dirudienez ez dauka amaierarik. Askotan esan izan dugu munduan denetarako jendea dagoela eta egon izan dela. Akira Ariguchi japoniarrak marka bat hautsi zuen 2006an. Pi zenbakiaren 100.000 digito bota zituen bata bestearen atzetik 16 orduan ura edateko soilik geratuz. Eta segidan entzungo dugun melodia berriz, pi zenbakiaren zifrak la minorreko eskalako notei izendatuta sortu zuen David McDonaldek. Tira, zenbakiekin buru aldertu aurretik, azkena, gaurko egunez jaio zen Albert Einstein 1819an, historiako zientzialari handienetako bat bezala ezagutzen da. 1905 erlatibitatearen teoria berezia argitaratu zuen, eta handik 10 urtera erlatibitatearen teoria orokorra. Bi teoriek fisikan berebiziko iraultza ekarri zuten Newtondar mekanika hautsi baitzuten. Einsteinek ordura arteko espazio eta denboraren kontzeptuak guztiz berritu zituen. 1921 urtean fisikako Nobel saria jaso zuen, baina ez haren ekarpen nagusiagatik. Teoria kuantikoa garatzeko ezinbestekoa izango zen efektu fotoelektrikoa esplikatzeagatik baizik. Bizitzan zehar Einsteinek 100 liburu eta artikulu argitaratu zituen, 300 lan zientifiko baino gehiago eta 150 ez zientifiko argitaratu zituen. 2014ko abenduan unibertsitateek eta artxiboek Einsteinen artikuluak kaleratu zituzten, 30.000 jatorrizko dokumentu baino gehiago argitaratuz. Izan zuen lorpen intelektualak eta originaltasunak Einstein izena genio hitzaren sinonimo bihurtzera eraman du. Eginiko lanaz gain, beste hainbat zientzilarirekin ere lankidetzan aritu zen. Esate baterako Bose-Einstein estatistiketan eta Einstein hozkailuan. Logelako posterretik
ateatzen duen Albert Einsteinen mutu horren Teresan nahi ote du egi urdin hile luze ez da horaztu sekula mi horrek Gaurko saioko edukietako batekin lotura zuzena duen egun baten inguruan aritu behar dugu segidan. Ibaien alde ekiteko nazioarteko eguna ospatzen da gaur. Egunaren helburuak planeta osoko ur garbien iturri nagusi diren ibaiak zaintzea eta bizitzeko ezinbestekoa den baliabide hau babesteko kontzientziazioa sustatzea dira. Ibaiak euritik, iturburuetatik, elurretatik eta izotzetik eratorritako ur gozo korronteak dira. Planeta osoan banatuta daude eta ibaietan balio handiko landaredi eta fauna dibertsitatea aurkitu daiteke. Munduko 5 ibairik luzeenen datuak emango ditugu segidan. Amazonas da luzena 7.020 kilometrorekin. Nilok 6.611 kilometro ditu. Mississippi agertzen da 3. postuan 3.724 Danubio laugarren 2.840 eta Gangesek 2.500 kilometro ditu. Alderaketa bat egiteko, hori ibaiak 82 kilometroko luzera du. Gizakia planetan eragiten ari den kaltea gero eta nabarmenagoa den honetan, ezinbestekoa da agintariek ibaien biziraupera bermatuko duten zaintza neurriak hartzea. I'm a stone, but the river goes on and the river goes on and it's pulling me down. I'm a stone, but the river goes on and the river goes on and it's pulling me down. Gai ez aldatuz, 2018an gaurko egunez hil zuten Mariel Franco, soziologo eta aktivista feminista afro-brasildarra. Hil bezperan poliziaren hilketa batzuk salatu zituen, bera erail zuten balak poliziarenak izan zirela jakintzen, eta hilketa horregatik atxiloturiko pertsonak ere segurtasun indarretako kideak dira. Giza eskubideen aldeko ekintzailea zen Franco eta sozialismo eta askatasuna alderdiko zinegotzi ere bai Rio de Janeiron. Bertako Mare Favela Txiroan jaio zen. Gizarte zientzietan graduatu zen Rio de Janeiroko Pontifize Unibertsitate Katolikoan. Brasilgo gobernuak Rio de Janeiron izandako esku hartzen militarra gogor salatzen eta ikertzen aritu zen Franco. Hiri horretako toki askotan 2016ko Olimpiar jokoen ondotik sorturiko protesten ondorioz, herritarren gainera gogor erori zen poliziaren eta antzeko taldeen violentzia. Feminista, beltza, lesbiana eta antikapitalista zen eta giza eskubideen alde zein LGTB hiritarren eta emakume beltzen eskubide zibilen alde borrokatu zuen. Tiroz hil zuten Rio de Janeiron bera zioan autoa tirokatu ondoren, erasoan autogidaria ere hiltzen. 38 urte zituen. Medonho cancro que matou Anderson Gomes e que matou Maria de Franco. Uma força furiosa me impele a gritar. Os nervos à flor da pele é preciso exterminar a doença mental física e assassina do racismo, do antifeminismo e do neonazismo. E é preciso arrancar da medo. Osasun kontuek ere badute gaurkoan lekua nazioarteko egunen artean arrisku kardiobaskularren prebentziorako nazioarteko eguna baita. Gaixotasun horiek eragiten dituzten arrisku faktoren aurrean kontzientziatzea da egunaren helburu nagusia. Gaixotasun kardiobaskularrak eragiten dituzten faktore guztiak ezin dira kontrolatu. Adina edo ezaugarri hereditarioak dira faktore kontrola ezin hoietako batzuk, baina horren aurrean elikadura osasuntxoa mantentzea, jarduera fisiko egitea edo gizentasuna ekiditea bezalako faktoreak norberak kontrolatu ditzake. Munduko heriotzen kausa nagusia dira gaixotasun horiek. Pertsona bakoitzaren osasuna oso lotuta dago norberak daraman bizitza estiloarekin, eta horren bestean ohitura osasuntsuek prebentzioan laguntzen dute. Estresa ere izan daiteke arrisku faktore, tentsio altuko egoera bat pairatu eta handik 2 ordura bihotzeko bat izateko arriskua bikoiztu egiten da. Yeah. Baby, now that you're gone, I can't stand them.
Tira, musika pur bat, gaurko sarrera osatzeko Quincy Jones musikariak 89 urte bete ditu gaur. Chicagon jaio zen eta jazean nabarmendu den arren estilo ezberdinak landu ditu eta orkestrarako moldaketak ere egin izan ditu. Bostongo kontserbatorioan egin zituen musika ikasketak eta Lionel Hamptonen orkestrako trompeta jotzailea izan zen 1950etik 1953 bitartean. Trompetaz gain, trompa, bateria eta teklatuak ere jo izan ditu. Ekoizle modurare lan egindakoa da eta diskografia zabala du. Aipagarriak dira Bodyhead, The Dude eta Back on the Block diskoak 25 Grammy sari jaso ditu. Era berean, filmetarako eta telebistarako musikak ere idatzi ditu. Ekoizle gisa, Michael Jacksonen disko ugaritan aritu da, tartean Jacksonen lanik ezagunena bezala jotzen den Thriller diskoan. Barkatu Julen, baina zenbaki eta datu dantza honek nahastu egin nau. Ea, zentratu gaitezen, zer dugu gorko? Ea ba, Ibaiak aipatu ditugunez, Unai Elizasuk Arraunin proiektua aurkeztuko digu. Urumea ibaitik mundua nola ikusten den jakingo dugu. Marina Izagirre psikologoarekin neraben osasun mentalaren inguruan ere hitz egingo du. Asmoz Fundazioko Unai Manterolak Eustoker egitasmoaren nondik norakoak azalduko dizkigu. Aipatu berri dugun Mariel Francoren inguruan ere ariko gara, bere erailketaren 5. urte hurrenean. Eta ostiralean Donostiako Dabadaban gauk eta odeik eskainiko duten kontzerturako sarrerak ere baditugu zuen artean banatzeko. Aizue, nahiko lan eta nahikoa gauza kontatzeko martxoak 14 ditu gaur eta asteartea da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok Julen Goikoetxea hor begozu. Arratsaldeon. Eta zuekin Jaun Andreok hizketan ari den hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 549 garrena du, arratsaldeak 4 eta 17 minutu, martxoak 14, gu 2, ez da zenbaki hauekin matematikari batek zer egingo zuken, baina uste dut zenbakiarekin lotzeko nahiko lan dugula, Julen. Bai, nahiko lan dugu, loturak egiten saiatu gara, baina ala moduzkoak atera zizkigu. Tracy Forden Dan kantonekin abiatuko dugu gaur martxoaren 14ko saio hau. Bide batez, oraintxe norbait siesta egitera sartzen ari balin bada, goza dezala, baina gurekin kafe hartzeko zabiltzatenak ere, ongi etorri. Denak ongi etorri, ez dakigu, laizter ordua aldatuko den horretan, den astoratuta bizi den garaia hauetan. Akaso lo egiteko ordua da, edo akaso ez nagoteko ordua, ez dakigu, baina zuek ez nabazarete, geratu gurekin eta bestela, entzun gaitzazue beranduago.
Guk bide batez maite duten tarteari egin behar diogu leku, eta Julen Goikoetxe Orbegozo kontatu beharko digu, zein den bere maite duta. Nik aurreko astean aipatu nuen maite dut ez bat, jakin genuen ez, Donostiako albiste hori, Donostiako udalak erabaki zuela, nolabait ere hotel eta apartamentu turistiko gehiago egiteko lizentziarik ez ematea urtebeteko epe batean, eta aipatu genuen nola hori hauteskunde kanpainarekin edo inguruan gainean ditugun hauteskundeekin lotuta zegoen, eta atzo, egunean zer ere entzun genuen ez, HT-aren abiadura handiko trenaren inguruko albisteak, horre nola ibili ziren, Iñigo Urkullu lehendakaria, eta Revilla, eta ez dakit Asturias, eta inguruko hor beste presidenteren bat elkartuta, eta nolabait ere HT-aren abiadura handiko Iberiar penintsulako iparraldera abiadura handiko trena iritsi dadin, elkarrekin borroka egingo dutela, eta beste kapitulo bat gehiago, ez? Aurreko aipatzen genuen ez dakit zinismo horretan edo... Euskal Irrati Telebistan ere ikusi dugu egunotan, ez? 4 urtetan egon litekeela. Hori da, 2027an egon liteke. Bai, baldintzaren erabilera zuzena bezain zinikoa. Eta gero irakurtzen dut, jarraitzen duzu irakurtzen edo entzuten, eta noski, Frantziak abiadura handiko ardatz hori edo ez du bermatzen 2042 baino lehenagora arte, eta orduan... Ez zuen bermatzen erabaki hartu zutenean ere. Hori da, errua Frantziaren abalitz bezala, ez da 2027an akaso abiadura handiko trena izango ote dugunaren inguruan, eta pixka bat aspertu ere egiten da horrelako gauzekin, baina esan dugu. Maiatzean hauteskunde batzuk ditugu, azaroan okerrezpanago Espainiar estatuko gobernurako hauteskundeak ere izango dira, beraz, zinismo kapitulo gehiago izango ditugulako nago, datozen aste eta hilabetetan ere. Hori txarrez. Nik maite dute gaur deskubritu dudan kantu hau, azteko, Crazy for the Dan kantu hau, egia esan, enuen ezagutzen, Indian Ocean diskotik, eta tira, benetan gustokoa, 2014 urteko lana dau, diskoa dau, eta oso kantu ederra egin zait, eta maite dute adin ezberdinetako lagunak izatea. Baditut asko maite ditudan lagunak, askoz gazteagoak direnak, eta baditut asko maite ditudanak, askoz helduagoa direnak, eta gaur lagun batek bete ditu dagoeneko 64 urte. Eta pentsatu dut, ze gauza ez, ze ilusioarekin dabil, bere urte betetzea ospatzeko. Eta maite dut hori, hola erdi xilean eta erdi lotxaren lotxaz, baino, aizue, aste arterako, ikesan, ez? Eta ospatuko diagu, eta gaur ospatuko dugu, eta lagun honek, etxontako beste lagun batekin urteak egun berean betetzeko kasualitatea, biak ere ezagutzen dut elkar. Gaur idoia dabila uzkudunen urte betetzea da, eta hemendik muxo handi bat, desarkada bat, eta goza dezala. Telesaiak eta pelikulak ikusten bada ondo, eta gaur horri atxeden ematea erabaki baldin badu ere, zoragarri. Baina uste dut bazuela, The Last of Usen azken atal hori ikusteko... Ikusi duzu? Ez, atzo loaleak jo nindon. Baina, The Last of Usen azken kapitulo hori ikusteko intentzioa, beraz, goza dezala nahi baldin badu behintzat, eta ikus dezala gaur. Baina mendik, muxo handi bat, zorionak idoia, eta hori, maite dut, 64 urte beteko ditu nire lagunak, bere urteak ospatzeko duen ilusioa. Crazy for the entzuten jarraituko dugu rengo minutuetan, September Fields, Indian Ocean diskotik. You better get up for your mama. You better grab the best of your life. I know you're ready to get over. Anyhow. Well, all you have to do is wander. Over the fields, the dark town. Where do you find yourself feeling like... Eta kantu hau entzuten ari garela, zozketa bi dauzkagu zuen artean egiteko lehena, ETS taldearen zozketa berezia, eta hartarako bi sarrera dauzkagula kontatzeko badaukagu.
Oh yeah. I saw you passing there in the street light. Do you have hope for the morning? And are you holding on so tight? ETS-ren Azpeitiako kontzerturako sarrera bikoitz bat eta Errenteriako kontzerturako beste bat martxoaren 24 eta 25 izango dira. Eta kanta zati bat erakutsiko dizuegu, inteligentzia artifizialarekin ahotsa bakarreki isolatu dugu eta asmatu behar duzue zein kantu den entzongo duzuen hause. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak. Bueno, ulertzeko ez da intzaia, ez, a ber. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak. Gaur utziko ditut mamu ilunak. Bueno, kontua kontu, zer egin behar duzue? Esan, zein kantu den hau, eta idatzi naiz irratiaren telefono zenbakira, WhatsAppa bidalita, oraintxe esango dizuet, beti nabil telefonoa buruz ikasi behar horrekin, nahikoa komeriekin. Ez dut gogoratzen, zugorrako zu Julen. 6-8 hasten den hori da, ez? Ez, hori bigarren kafekoa da, baidatzi bigarren kafera, 6-8 zazpibi 5-4 telefonora, eta segituan esango dizuegu, naiz irratiaren, telefon hori orokorra zein den, oraintxe buruan ez da torgiteta. Keep calm and bigarren kafea. Horixe, Keep Calman bigarren kafea, 6-4-6-2-9-9-9. Naiz irratiaren WhatsAppa, 6-4-6-2-9-9-9, edo bestela bigarren kafekora idatzi, 6-8 zenbakira eskura duzuen hortara kontatuz, zein den, ETS-ren kantu hau, berriro jarriko dizuegu, azkeneko bat Julen igual. Bai, jarri. Venga, a ber asmatzen dugun oraingo honetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak. Hortxe zenuten ETS-ren kantua, asmatu behar duzu zein zen, eta bota, WhatsAppa, bigarren kafera da naiz irratiaren zenbakira. Berdin dio, 6-4-6-2-9-9-9, edota 6-8-8-7-5-4 Baina beste zozketa bat daukagu, ETS-rena martxoako 24-25 da, Azpeitian eta Errenterian izango diren kontzertutarako sarrera bikoitz bana, baina beste sarrera bikoitza dugu, ostiral honetan daban izango den kontzertu berezirako bertan izango da Nor eta Gartxo Tunsain Letona, bihar gurekin izango da hemen irratian noski, Gau proiektuarekin eta arekin batera Odei ere izango da, Odei Barrosoren proiektu personalarekin. Eta guk galdetu dizuegu, saretan, WhatsAppez, eta baita hemen streaming bitartez jarraitzen gaitu zuenok txatean erantzuteko, zein den Gartxo Tunsainen oholtzakidea Gau proiektuan. Bada ezpada gogoratu 6-8-8-7-5-4 bigarren kafearen WhatsApp eta Telegrama. Hemen txatean idazte daukazue edo gure Instagramen dagoen historiatxoan, nahi uzuen bezala ditu, han erantzun nor da, Gartxot Unsainen oholtzakidea Gau proiektuan. Etzazue esan Odei, ze Odeiek... Odei oholtzakide izango da kontzertuan, diskoaren orkezpenean martxoaren 17an argia ikusiko duen Gartxot Unsainen lan berri horretan, baina harin nira diskoa orkezten den egunean Odeirez aparte norbait egongo da oholtza horretan Gartxotekin Gau proiektuan, orain arte egon den bezala. Nor da?
Naiz irratian, bigarren kafea. Egun horretan argi bat itzali zen, ahots bat. Egia esan Mariel Franco ere bazen, ahots askoren bozeramailea, ahots asko itzali ziren arekin, baina baita ahots asko piztu ere. Zozketa askota! Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzear, aste bakoitzeko 2018ko martxoaren 14an gaurko egunez hil zuten Mariel Franco, Anderson Gomesekin bere gidariarekin batera. Hiriko erdigunean izandako ekitaldi politiko batean parte hartu ondoren, emakume afroamerikarren eskubideak aldarrikatzen aritu zen, haren bizitza ere bazelako, aldarrikapen etengabeko bat. denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantu. Baina nortzen Mariel Franco giza eskubideen defendatzailea zen, beltza eta bisexuala, edo lesbiana, Rio de Janeiroko udaleko zinegotzia izatera heldu eta bere jardunagatik hil zutena. Erreferente bat, injustizien eta giza eskubideen defentsaren aurka ozen eta argi hitz egiten zuen pertsona. Soziologoa, jakintxua, konprometitua eta maitatua, askorengatik, baina ez guztiengatik. Botereari traba egitea garesti ordaindu zuen, eta bere erailketan bada beldurraren tesi bikoitza inposatzeko naia. Ez egin aurre botereari, eta are gutxiago emakumea bazara, are gutxiago beltza bazara, are gutxiago lesbiana edo bisexuala bazara. Nor zara zu, elite politiko zuri brasildarraren naia oztopatzeko. Activista negra y lesbiana, fue ejecutada a balazos el 14 de marzo de 2018 en el barrio Carioca de Estacio, al regresar de un encuentro político en Lapa, cuando desde un auto dispararon a su vehículo. A assessora da vereadora ficou ferida. A Anistia Internacional exigiu uma investigação imediata e rigorosa para que não restem dúvidas sobre o contexto. Vai marchar e gritar, eu sou Marielle Cláudia, eu sou Marisa, eu sou a preta que podia ser sua filha, solidariedade, mais empatia, o povo preto... 5 urte pasa dira eta Amnesty International justizia eskatzen ari da kasua hasi zenetik. Poliziak 2019ko martxoan 2 gizon atxilotu zituen. Polizia militar ohiak dira tiro egitea leporatzen zaien Elcio de Queiroz eta Roni Leza. Poliziaren balek hil zuten Mariel Franco eta segurtasun indarreko kideak dira atxilotutakoak, baina oraindik ez ditu epaitu herri epaimai batek. Eta ez da aurrera pausorik eman krimenaren egile intelektualak, hori baita garrantzitsuena, nortzuk diren eta zergatik agindu zuten argitzeko. Preto aqui não tem direitos. Não tem direitos. Mulheres pretas aqui não tem direitos. Não tem direitos. Preto aqui não tem direitos. Hilketatik 5 urte bete direnean galdera asko erantzunik gabe dira oraindik, eta galderagoen erantzunak imagina ditzakegun arren oraindik airean diraute. Nork agindu zuen Mariel Franco hiltzea? Zergatik gertatu zen krimena? Jair Bolsonaro presidentera daramate susmo zein ikerketek, baina epaitegiek berrestea da askoren gogo orain. A todas las mujeres
mujeres valientes, ciudadanas del mundo, que han sido violadas, torturadas, asesinadas, exterminadas por su valentía y su lucha por los derechos humanos. Luchemos juntas porque su muerte no sea en vano. Dinamita. Prozesu judiziala denboran luzatzen ari da, bidegabeko eta zentzurik gabeko atzerapenekin. Ikerketek 6 ordezkari desberdin izan dituzte prozesuaren gidaritzan. Denbora horretan, 11 sustatzaileek, 3 gobernatzaileek, kontu hartzaile batek, justiziako 2 prokuradore nagusik eta Errepublikako 2 presidentek zeharkatu dute auzia. Baina ez da amaitu. Naiz eta Mariel Francoren eta Anderson Gomesen senidek ikerketan parte hartzeko eskatu, ez zaie jaramonik egin, eta krimena noski argitu gabe dago oraindik. Não ser interrompida, me respeita. Não calarão a voz de uma mulher eleita. Eu não serei interrompida, me respeita. Não calarão a voz de uma Outra passageira, a assessora da vereadora, ficou ferida. A Anistia Internacional exigiu uma investigação imediata e rigorosa. Beharrezkoa dirudi agintari berriei, Brasilen egin berri diren hauteskundeen ondoren, prozesu judizialak gehiago ez atzeratzea exigitzea eta Mariel Franco eta Anderson Gomesen hilketa ebaztea. Inorez da, zigortu delitu horrengatik, eta ez dakigu beste susmagarri batzuen ikerketak nola ari diren egiten aurrera. Justizia egiteko unea da eta alaxe aldarrikatzen ari da aipaturiko Amnesty International erakundea. A gente sabe que a gente está ativa, tá militando, resistindo o tempo todo. Brasil munduko 3. herrialde arriskutsuena da ingurumena eta giza eskubideen defendatzaileentzat. Pertsona horiek mehatxuekin bizi behar izaten dute, eta askotan arriskoan jartzen dituzte euren bizitzak. Funtsezkoa da Mariel Franco bezalako pertsonek euren lana mehatxatuta sentitu gabe egin ahal izatea, euren bizitzak arriskoen egon gabe. Horretarako funtsezkoa da Brasilgo agintarien babes egokia eta zigorgabetasuna betikotzen ez duen eta justizia egiteko balioko duen sistema baten bermeak izatea. Baina hitz gutxitan esaten den honen aurrean sistema fascista patriarkal oso bat dago instalatuta. Brasilen, Amerika Latinan eta munduko beste hainbat lekutan ere. A los niños, a la gente homosexual, al poblador originario de nuestra tierra ancestral, a quien salva las tortugas, a quien sale a militar, a quien es débil e indefenso y no puede disparar. Cada gota de la sangre de que pelea por los demás, lleve su nombre, familia y lucha por ganar. Que caminen. 5 urte asko dira, bizitzak, ametsak eta lorpenak gauzatzeko denbora. Mariel, ama, emakumea, zinegotzia, alaba, ama bitxia, eta arreba zenean zapuzu zuten bere bizitza. Ez zuen ikusi alaba graduatzen, arreba masterra lortzen eta estatu ministro bihurtzen. Ez zuen eguneroko post txikirik ikusi, ez da sentitu ere, Monika bikotekidearekin batera. Andersonek, haren gidariak ere, bizitza zapuzuta ikusi zuen eta ez zituen ikusi emaztearen eta semearen lorpenak, eta ez zituen unez oriontsuak igaro familiarekin. 5 urtetan bizitza asko eta borroka asko kabitzen dira. Eta efemeride batek bultzata bada ere, askotan aipatu dugu saio honetan Mariel Franco, eta baita emakumeen gorputzen aurkako biolentzia salatu ere. Izan bedi, gaurkoa beste egun bat. Zoritxarrez, inoiz ez baita nahikoa. Porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Sing with me, everybody. Que coisa linda, que coisa louca.
20 minutu arratsaldeko 5 izateko, eta, bueno, guk aurrera egin behar dugu segituan Unai Manterola, Eustoker egitasmoko arduraduna izango dugu gurekin, euskarazko eduki digitalen inguruan ariko gara, arekin egingo dugu arratsaldeko 5 bideo hori, hemen txezuekin Naiz Irratian, bigarren kafean. De ser milhões de abraços, apertado assim, colado assim, calado assim, abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim, que é pra acabar com esse negócio de você viver sem mim. Não quero mais esse negócio de você longe de mim. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza. Naiz Irratian, bigarren kafea. Goizero irrifarra. Nerabe eta gaztek gehien erabiltzen dituzten sare sozialak TikTok, Instagram eta YouTube dira. Hoietan euskarazko ikus-entzunezkoak gauzatzeko baliabideak eta gakoak eskaintzea eta sare sozialetan euskaraz arituko den pertsona kopuru handitzea da Eustoker egitasmoaren helburua. Ikaspleik eta Eusko Ikaskuntzaren Asmoz Fundazioak sortu dute Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailaren laguntzarekin. Eustokerreko edukiak bideo formatuan daude. Horrela, aurrez aipaturiko 3 sare sozialetan Eustoker izeneko kontua aurkitu daiteke eta bertan, sare sozial bakoitzera egokitutako azalpen bideoak. Era berean, Eustoker traolaren bidez, norberak euskaraz sortutako bideoak parteka ditzake komunitatearekin. Sare sozial bakoitzerako sortutako bideoez gain, espreski egitasmo horretarako sortutako webgunean ere eduki guztiak eskuragarri daude. Bertan, egitasmorako sortutako 14 bideo labur daude eta hoiekin batera, bideo bakoitzari dagokion gida idatzia ere bai. Eustokerren ingurukoak hobeto ezagutzeko, Asmoz Fundazioko Unai Manterola gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri, Unai. Kaixo, Julen, arratsaldeon. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, Unai, aipatu dugu, proiektu nahiko sortu berria dela Eustoker, konta iguzu, zer moduz doaz lehen urratsa hauek? Beno, lehen urratsak, hasiera guztia bezala ez dira errasenak izaten, zeren aditzen eman behar duzu proiektua eta bar, baina gure ez positiboa izaten ari da. Hau da, igotzen ari gara edukiak zuk esan bezala 3 sare sozial garrantzitsuenetara, hau da, YouTube, TikTok eta Instagramera, eta gutxinaka hor jarraitzaileak izaten hasi gara batez ere Instagramen, eta, bueno, gure intentzioa da ez izatea esan dezagun egitasmo edo proiektu puntual bat baitzik, eta gerora begira eta luzera begira euskaraz egingo duten euskal TikTokerrak, Instagramerrak eta YouTuberrak izatea. Beraz, esan liteke, epe luzerako apustu moduko bat dela, eta orain nolabait ere, epe luzean egonkortasuna izateko oinarri bat ezarri behar dela. Hori da, bai, zuk esan duzun bezala. Horrela da. Azken finean guk hemen nahi duguna da, pixkat interesa piztea batez ere nerabe eta gaztei euskarazko ikusentzunezko edukiak sortzeko YouTubeen, Instagramen eta TikToken,
Eta horretarako sortu dugu bideo sorta bat, zehazki 14 bideo dira, eta hor erakutzen dizugu guretzat oso interesgarria diren app-ak, baliabideak eta zenbait gako. Eta horiekin batera jartzen ditugu erronka txiki batzuk, nahi duenak Eustoker traularekin gurekin partekatzeko. Gero sakonduko dugu pixka bat, aipatu dituzun eskura jartzen dituzuen baliabide horien eta inguruan unai, baina hasieratik hasteko konta iguzu, nondik dator Eustoker sortzeko ideia hau edo nola sortu zen guztia? Bai, guk nik zehazki eta lankidek eta bar, Instagramen aritzen gera, batez ere edukiak ez sortu, baina ikusi, gehien bat ikusten ditugu eta bar, eta ikusten genuena da, euskaraz badaudela Instagramerrak, eta bar, eta adibidez baukagu Jokin Pedreño, Julen Portilloi TikTokerren, bauzkatela 6.000, 10.000 jarraitzaile inguruko volumen handi bat, jarraitzaile volumen handi bat dutela, baina guk hala eta guztiz ere ikusten dugu behar bat dagoela. Hau baudela bi pertsona hauek oso euskarazko edukek dituztela TikTokerren, eta hori nahi dugu maila hori igotzea, esan dut, kopuru aldetik hori areagotzea nahi dugu. Eta batez ere nerabe eta gaztei zuzenduta dago, 15-19 urte artekoei. Eta pixkat horregatik sortu zen. Eta aipatu duzu ez, nolabait ere TikToken eta Instagramen badirela, orain esan genezake erreferente batzuk, pentsatzen dut askotan aipatzen den kontua da ez da unai, nolabait ere gaur egun, zuk aipatu duzun adintarte horretako gazte eta nerabek, 15-19 urte buelta horietan dabiltzan gazte eta nerabek, ikusentzunezkoak kontsumitzeko modua aldatu egin dutela, hau da, sare sozialak asko kontsumitzen dituztela, eta askotan aipatu izan du da, ez, bai sare sozialen inguruan, bai ikusentzunezko plataformen inguruan, nolabait ere euskararen presentzia hori indartu behar dela, baina horretarako aldi berean ezinbestekoa da euskarazko edukiak sortzea. Hori da. Zeren gaur egun badakigu oso ezaguna direla, Ibai Llanos, Iban Garzia ere, hemen, baina dituzte egin bat ditutena da, gaztelerazko edukiak eta inglesez ere badaude inbiat youtuber, milioika eta milioika jarraitzaile dituztenak, eta hori euskaraz normaltzea nahi dugu. Baude referente batzuk, komentatu dugun moduan, nahi dugu hori pixkat normalizatzea eta euskaraz edukiak sortzea eta kontsumitzea guztiz eguneroko gauza bat izatea. Eta nolabait, sare sozial horietan barreiatzen den edukia euskaraz sortu eta hor barreiatzen den edukiaren bilgune moduko bat izan nahi du Eustokerrak? Hori da intentzioa, baukagu hor Eustoker izeneko traula bat, eta gure nahia da, bertan euskarazko edukia sortzen dituztenek, ikusentzunezkoak sortzen dituztenek, gurekin partekatzea egiten dituzten zera horiek guztiak. Eta horregatik baitugu erronkatxo batzu, jartzen ditugunak sare sozial guztietan, eta esaten digu adibidez, negua iritsi dela, sorezazu euskarazko ikusentzunezko, eduki bat, erabiliz, ikusi dugun eduki batzuk, adibidez, ItShot izeneko bideo programat erabiltzea, neuronalaz ere baliatzea, adibidez, gazteleraz dituzun edukiak euskaratzeko, eta horrelako erronkatxo txiki batzuk ere botatzen dizkiegu. Eta kasu horretan garrantzitsu izango da ez, edukiak sortu nahi badira eta edukiak sortzea baldin bada helburua, aipatzen ari zaren moduan, baliabideak ez, gazteetan erabe hori, baliabideak eskura jartzea eta horretarako, nolabait esan liteke, baliabide eta herramienta ezberdinen tutorial modukoak edo ari zaretela zintzilikatzen? Bai, hori da, azkenan egin dituguna dira 14 bideo tutorial, eta oso motxak dira oroar 3-5 minutu artekoak, azkar kontsumitzeko eta pixkat euskara sortzeko oinarriak izan ditzaten. Hor baitugu app batzuk erakusten ditugunak, eta guztiak doakoak dira, ez dugu ordainpeko apperik jartzen, noski badaude beti, badago baita ere, ordaintzeko aukera izateko beste baliabide interesgarriago batzuk edo potentago batzuk, baina eskaintzen dugunarekin nahikoa eta sobera da. Eta horrela egiten dute gainera TikTokerrek eta Instagramerrek munduan zehar egiten dutena da, kamera bat hartu, 2 edo 3 app aukeratu, eta gehiena horiekin egiten dute. Hau da, pixkat, tresna horiek demokratizatu nahi ditugu ere, pixkat euskaraz edukiak sortu alizateko. Hasieran unai aipatu dituzu TikToken eta Instagramen oraintxe bertan referente izan litezken erabiltzaile batzuk,
Ez dakit, Eustoker bultzatzeko edo Eustoker gizarteratzeko prozesu horretan beraiekin harremanetan jarri ote zareten bultzadatxo bat edo emateko? Oraindik ez, baina hori da hurrengo astetan egin nahi duguna, behin orain bideo guztiak igota ditugula, hau ezagutarazteko, harremanetan jarriko ginateke pixkat TikToker eta Instagramer garrantzitsuenekin, hori izango delako, guretzat oso garrantzitsua izan daiteke. Beraiek ere egiten badute bideotxo bat, edo honen berri ematen badute, horrek bultzadat emango digu. Bultzadat emango digu, bai. Eta akaso erronka nagusi aipatzen ari garen moduan euskarazko edukiak sortzea da, ezta? Eta badakigu garbia da gazte eta nerabeek, 15-19 urte bitarteko gazte eta nerabe horiek, sare sozial ezberdinen erabiltzaile badirela, nekezena hori izango da, ez dakit nola, zer ari zareten somatzen euskarara erakartzeko lan horretan? Nolako ari den izaten lan hori? Bai, hemen somatzen duguna da, beti umorea da oroar beti erakartzen duena, kasu guztietan. Eta adibidez esan ditugun Jokin eta Julenek egiten dituztena dire, esan dezagun, sketch motz batzuk TikTokerren, eta beti umoretsuak izaten dira. Hobezkeren umorea, lenguaia unibertsala da ez da, eta nik uste dut alde horretatik ere ekin behar zaiola. Eta noski ere kreatibitatea landu, norberak programak erabiltzea, gauza desberdinak probatzea, euskarazko edukiak sortze aldera. Izatea amu bat euskaraz edukiak sortzeko. Eta akaso, lehen aipatu dugu, erraminta ezberdinak eskura jarri dituzuela, erraminta ezberdinak eta baliabide ezberdinak eskura jarri dituzuela, akaso teknologiaren nolabaiteko demokratizazio horrek unai eragindu edo albidetu du kasik ere edo nork sortu alizatea sare sozialetarako edukia? Bai, guztiz. Egun mugikor bat izan da, deskarga ditzakezu hainbat eta hainbat app, oso erabilgarriak direnak, adibidez Googleen Snapseed, Quick, editatzeko argidez argazkiak, InShot bideoak editatzeko, eta horrekin nahikoa da. Oinarrizko app batzuekin eta 3-5 minututan azaltzarekin ikustut horrek su bat pizten duela erabiltzailearengan euskarazko edukiak sortzeko, eta ez da helburua ez da esan dezagun orain euskararen maila igotzea, baizik eta euskaraz herrituko diren TikTokerrak sortzea. Eta jendak euskaraz kontsumitzera, gonbidatzea. Gazteek sortzen dituzten edukien inguruan unai, ez dakit, aipatu zuek ibitzen zaretela sare sozialetan eta pixka bat arakatze lan horiek egiten, ez dakit, 15-19 urteko euskal nerabek zeri buruz hitz egiten dute sare sozialetan? Sare sozialetan oso modan dauden, esan dezagun, TikToker, Instagramer, Twitcher, unibertsala direna gaur egun. Adibidez, gaztelera munduan, Ibai Janosek milioika eta milioika jarraitzaile ditu, eta hori asko ikusten dituzte adibidez. Eta badaude erdaldunak batez ere, badaude Auronplay, horrelako El Rubius, eta horrelakoa kontsumitzen dituzte gehien bat. Eta inglesera jota, hor PewDiePie eta horrelako nazioarteko oso YouTuber eta Instagramer handia jarratzen dituzte oroar. Baude batzuk jarratzen dituztela euskerazkoak, eta hori oso polita da, zeren TikTokeren esan dugun bezala, baude pertsonea garrantzitsu batzuk hor, eta horrek esperantza ematen du. Esan nahi dut, ikusten dugu jendeak euskarazko edukiak kontsumitu nahi dituela. Eta guk nahi duguna da pertsona horiek aktiboak bihurtzea eta edukiak sortzea ere. Nire bernean, zerbaitek eztan da egin du hurbildu zaren eraberean, bat-batean, denak berdin du ezin utzi bihotza atzean. Unai, ez dakit, hemendik urte pare batera edo, milaka ikusle dituen euskal Twitch erabiltzaile bat egongo balitz, Eustokerrek bere helburuak beteta izango lituzke? Bai. Guretzat hori izango litzateke primerako izango litzateke, bai. Horrelako referenteak izan da, kriston poz hartuko denuke, bai. Baina esaten duzun bezala hemendik kanparat urtera, badakigu epe luzera izango den gauza bat dela, ez dela egun batetik bestera lortuko, baina 2 urtetan esaten dut bezala, Twitchen, Instagramen, TikToken, YouTubeen, milaka eta milaka ikusle dituzten sortzaileak baditugu euskeraz, kriston poza izango litzateke, bai.
Unai, aipatu dugu Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailaren laguntzarekin Ikaspleik eta zuek Asmoz Fundazioak garatu duzuela Eustoker. Ez dakit, Ikaspleik eta zuek nola banatu dituzuen lanak edo bakoitzak zer egin duen egitasmo garatzeko? Bai, Ikaspleik egin duena da bideoak, hau da, multimedia atal hori guztia Ikaspleik garatu du eta baita webgunea. Zeren badago baita Eustokerren bilgune webgune bat, eta hor ikus daitezke baita egin diren bideo guztiak eta bideo bakoitzako gidak. Norbaiten nahi badu ikusteko idatziz nola egiten diren gauzak eta azaltzen ditugun guztiak, hor dauka. Orduan Ikaspleik egin duena da atal teknikoa esan dezagun. Webgunea eta bideoak. Eta Asmoz Fundazioak egin duena da bilaketa lan bat eta gidoi horiek idaztea eta lokutatzea. Eta Unai, Eustoker erabiltzen hasi nahiko lukeen sare sozialetako edozein erabiltzailek nola egin behar du edo nola eman ditzake lehen urratxoiek? Oso erresa da, adibidez Instagram edo TikTok edo YouTube nahi duenean esar daiteke, eta Eustoker kanala bilatu edo kontua bilatu, eta hor agertzen den edozein bideo ikusi, eta Eustoker traularekin Instagramera da nahi duen sare sozialetara Eustoker traularekin gurekin partekatzea izango litzateke, gure parte hartzeko aukera izango luke. Parte hartzeko bidea hori izango litzateke. Ederki, eta Unai orain akaso galderari zailena edo egingo dizut, anima itzazu, irrati bidez gazteak Eustokerren parte hartzera? Saizu zerbait? Oso ondo. Mesedez eta favorez sortu euskara oso polita da eta hizkuntza guztiek merezi dute sare sozialetan beren tokia izatea. Beraz, animatzen zaituztet euskara sortzera eta edukiak partekatzera. Esan da geratu da. Unai Manterola, Asmoz Fundazioko kidea, Eustoker egitasmoaren garatzaileetako bat izan den Asmoz Fundazioko kidea. Mila esker, bigarren kafean Eustokerren ingurukoak azaltzeagatik, eta esan dugu epeluzeko proiektua dela, beraz, aurrera begira ere izango dugu proiektuari jarraipen egin eta elkarren berri izateko aukera. Eskerrik asko! Hori da, primeran, eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Eskerrik asko! Eta bide batez, ean hor naizen entzuten ari garen honetan, badakizue bisorrera dauzkagula zozketan, ostiral honetan, odeirekin batera, gartxotun zain lankide eta lagunaren proiektuak gauk izango duen diskoaren estreinu hortarako. Bizarrera zozketan, gure estorietan erantzun dezakezue, bota dizuegun galdera, eta sortea baduzuen, baina ostiralean itzordu berezia da, eta badakigu, baina ilusio berezia egiten dila biei elkarrekin aritzora. Mentxe izan ziren, odeik bere lan berria aurkeztu zuenean, eta badator kontzertu berezi hori gauren disko berria datorren bezalaxe. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Hamarrak dira ta mezu batek izozu egin nau. Ez da egia, ez da egia. Gero eta gehiago entzuten eta hitz egiten dugu osasun mentalaren inguruan. Martxoaren 2an nerabeen ongizate mentalaren mundu egun ospatu zen eta hori aitzakia modura hartuta gaiaren inguruan lanean ari diren profesionalen iritzia jaso nahi dugu bigarren kafean. Pandemian zehar lehen lerrora dezente hurbildu den gaia izan da osasun mentalarena. Agian inoiz baino presenteago izan dugulako, agian inoiz baino gertuago izan dugulako, edo agian ondo sentitu ez garenean ondo sentitzeak zenbat balio duen somatu dugulako. Mota ezberdinetako ondo ezei izena jartzea lortu da osasun mentalaren gaia mai gainean jarrita. Oraindik ere kosta egiten da honen inguruan lasai eta inolako konplexurik gabe hitz egitea. Eta gaur argi apur bat jarri nahi diogu estigma dezentea duen arazoari. Horretan laguntzeko Marina Izagirre psikologoa gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Marina. Aupa, arratsaldeon. Esan dugu gizartean presenteago dagoen gaia dela, ez dakit presenteago edo bisibleago da hitza. Bi gauzak, igual, bai, zuk esatzen unan arira uste estigma, bueno, ez dakit, galtzen nahi dela edo bintzat adin txikikok ausartak aidiela izaten eta gehozta nera begi ikusten die, bueno, psikoterapiako espaziotan. Ez dakit, bueno, arazo gehiago daudelako edo sufrimendu gehiago daudelako edo estigma galtzen nahi dalako, baina bai, nik esango nuke ez dakit barrera hau pixkat galtzen nahi dela eta laguntza eskatzen nahi dela, nire pazienten gehiengoek beraiek eskatzen die gurasoei laguntza. Agian helduek izan dugu horretan ez dakit, mentalki traba gehiago edo beldur gehiago edo ez dakit nola esan gazteek edo aurrek edo nerabek naturaltasun gehiago bizi dute hau da ba, ez nago ondo eta esan egin behar dut. Bai, ados nagozukin, eta gaineritz zait oso urte gutxitan eman dala aldaketa hau, niko 31 urte dauzket, eta nire garaien askoz gehiago kostatzaigun gurasoi, eta onartzea ez gondela ondo eta laguntza behar genula. Eta ez dakit, kasu enten, esan dugu, martxoaren 2an, nerabeen osasun mentalaren eguna, nazioarteko eguna izan zela, helduen kasuan, helduen ez dakit, mentalitate irekitze horretan, hau da, naturaltasunez hartze horretan, pandemiak eragin zuzena izan duela, esango zenuke? Bai. Ez dakit, nerabeen kasun iritzait, bereiek dauden momentu vitalagatikan sozializazio oso importantea dela eta eten intzaiela ez da praktika hoi itxierakin. Eta, bueno, horrek gero ondorio ekarri ditu bat. Zere, nik esango nuke beldur asko atera ditula ez da? Ez dakit, gertaera horrek efekto domino bat euki izan balu bezala eta beste gauza batzuk ez dakit azalarazi ditu, igual lehen bat zeudenak, baino, bueno, ez dakit, igual etzienak konstiente edo dana dalakoa. Bai, eta gero baita uste aldatzen nahi dan beste zerbait dela gaur egun psikoterapiara juteko arrazoi desberdin asko egon daitezke, ez da, ez bakarrik ez dakit lehen garai baten ez da gaixotasun mentalarekin ez da bakarrik harremantzezan psikologora jutera eta gaur egun bueno, psikoterapiara juten die ongizate bila ez da, bizikalidade hobego bat nahi dutelako eta uste horrek, klaro, aukerak eta ez dakit zabaltzen ditula ez da. Zuen kontsultara edo zuen gana jotzen duten gurasoiek, hau da beraien seme-alabek edo esaten dietenean ez nago ondo. Eta zuen gana jotzen dutenean gazte hoien aurroien ze diagnosikin topatzen zarete, ze goera topatzen dituzue? Denetik. Bai, ez dakit, elikadura arazo asko,
ansiedade pilo bat, triste nora ezean sentitzen die, ez dakit, batzutan depresio, ez dakit, diagnostiko bat iteu ikotzen nuke, eta beste batzutan ez, baino oso triste, bai. Isolamenduak pixkate baita nik ustet eragindula, eta gero teknologia berriek ustet igual inoiz baino kontakto gehiago egiten deula, baino kontakto zuzen aurrez aurrekoa gutxitin zaigula, eta horrek bakardade sensazio handi bate emate gaitu askotan, eta hor sufrimendu asko ekartzen dute. Eta orduan, aurrez aurreko ez dakit harreman hori sortzen juten zean inen, beraiek asko eskartzen dute entzutea, aintzat hartzea, respetatzea, zaintzea, maitatzea, ez da, goxatzea, bai, ez dakit, igual, honen utxune bat ikustet gizarte hontan, ez da, eta nerabetan, badaude garai baten nun, ez dakit, pixkat, konversazio superficialago keukitzen dituzte askotan, eta holako gauza sakonak edo sufrimenduakin harremandutako gauzetaz hitzeiteako ordun askotan ez daukate zeinena jo edo beldurra ematen die, eta ordun, holako ez dakit, epaiketarik gabeko espazio baten aurkitzen dienen, askatzen die eta ona handia egiten die, diagnostiko bat euki edo ez. Duela aste gutxi egon zen hemen Marina Ekaitz Goikoetxea, hezkuntzaren inguruan ari ginen eurekin, irakasleen arduraz eta irakasleen jardunaz, eta utzi zigun alako lerroburu bat, esatu zuen gazteak eta nerabeak inoiz baino konektatuago daudela, eta eraberan inoiz baino isolatuago, ez? Nola utzi isolamendu hori, zein da bidea, azkenen ardurarez da bakarrik, psikologoaren doan, psikologoaren ardura hori ez, hezkuntzatik, etxetik, gizartetik, nondik hasi hau desera ikitzen edo? Zaila ze gu helduok baita hortan gaude ez da, eta guraso eskolatan, eta hola, egiten daunen askotan, eredu geha ez da, eta gu guztie baita konektauta gaude dispositibo desberdinekin, eta beraieko ikusten dute, ezta, eta horrek isolamendure ematen dit, eta guraso bezala baita oso zaila zen, iruditzait inoiz baino, ez dakit inoiz baino, oso gainen daudela gurasok esfortzu pilo bat iteituela, baino askotan ez dakitela beraien semala bat zenekin nahi da hitzeiten, nun da hon, ezta, naiz eta igual ondoko logelan egon, ezta, baino nun da bilen, eta beste alde batetik iruditzait inoiz baino kontrol gehiago daola, ezta? Ni duela urte batzuk larun batetan lagunekin ateratzen nintzen, eta nire gurasok konfiatzen zuten, ez dakit ondongo nintzela, eta txaldeko 8 etxen balimanean, listo, ezta? Gaur egun erloju hauekin, telefonoekin, ez dakit inoiz baino informazio gehiago dago, eta badakigu igual non dabiltzen baino teknologia berrik sartzen dienen pixkat, edo sare sozialak pixka sartzen dienen, hor gurasok deskontrola handia daukau, eta beldur asko ematen digu, eta arrisko handi daude, baita beste gauza hon asko dauzkaten bezala, baino bai, hor zaila da, ez dakit nik konfiantza eta komunikazioa esango nuke, baino batzutan zaila da, nerabek beak baita batzutan distantzia jartzen duelako, ez da gurasoekiko adin tarte hontan. Hor bada, beste meloitxo bat irikin nahiko nuken aipatu duzunaren arira, batetik teknologiak isolatu ditu, edo isolatzen gaitu. Hor ere ez gure lehenengo pertsona plural hortatik asteak oso komeni da. Bestetik gaur egun, aipatzen zenun bezala ez kontrol parentalaren eta aplikazioen eta teknologiaren bidez, guraso batek badaki bere seme alaba, nerabe arora hurbiltzen ari den horrek, edo nerabe horrek zer dion bere gurasoi buruz, bere lagun batekin izketan ari denean konversazio pribatu batean, ez? Eta pribatutasun hori ere galdu da. Ez dakit zeren beldur, baina ez dakit ona den, ez den ona, desorekatu dugun zerbait nerabearen intimitate horretan, beldurra garrantzitsuago ote den bere askatasun individual hori baino, nahi iritzait denetan bezala dena dauzkela bere argi egunek, ezta, eta bere itzalak, eta iritzait geozta gehiago kontrolatzen daunenean, guraso bezala gehiago obsesionatzen gehala, eta orduan kontrola iniz ez dela nahikoa, eta orduan angustia gehiago sentitzen deula, konfiantza baita
batzutan hautsi daitekela, ez da, izan daiteke arrisku handi bat, baina beste alde batetik baita iruditzait ematen dieula dispositibo bat edo sare sozial, ez dakit, tresna batzuk igual oraindiken ez daukatenen, ez dakitenen erabilera on bat iten, ez da, orduan, karo, erabilera txar bat iteak ondorio larrik eukitze dauzke, ez da, eta babesgabetasun egoera batea emate dauke ume bat, edo asko sufritzera, orduan guraso bezala beti ateatzaigu besteko, ez da, joera hau, eta gainea pixkat aro hortan gauden ere ustez, ez da, pasagea gizarte autoritario batetik gain bestea bezala, ez da, eta orduan, bueno, kontrola eta, bueno, gaina, gizartea orokorren iritzet kontrola, gauzatzen ari da gero eta gehiago. Denon praktika bat dela. Horre, sare sozialetin lotuta eta gazteen kontrolarekin, gurasoen beldurrarekin, bada ez, alako akaso beldur global bat, zoritxarrez bullyinga gero eta txertatu dago egon da, gazteen arteko suizidio tasak ere igo dira, eta horre denak akaso sortzen du alerta konstante batean bizitzea ez, baina erraminta horiek eurek ere eman dute ziberbullyingerako aukera, eman dute oso praktika arriskutxetarako aukera, gaur egungo ez dakit, Instagramek berak proposatzen dituen eta nerabek egiten dituzten galdetegi anonimo horiek, non askotan erantzuneak ikusi eta konturatzen zaren, badagoela behintzat gazte horren autoestimaren urradura bat, ez? Hor dena dago saltxan eta guzti horrekin ere kontu handi izan beharko da, ez? Zuk aipatzen zenun, erraminta horiek nola kontrolatu, nola manejatu oraindik ez dakien aurren nerabe batek, 11 urteko nerabe oraindik akaso ezten edo hor dabilen norbaitek, jasan behar ditu input emozional nahiko gogorrak, ez? Bai, nei iritzait hasieran mugikor bat ematen malin badio nerabe bati muga batzukin jun behar dula. Okerrago iritzait muga gabe ematea dispositibo bat, ezta? Ikustea iritsi daiteken gaitegi honengatik, ezta? Kontenidoagatik. Eta gero kendu behar izatea zerbait pasadalako. Iritzait beak zigor bat bezala bizitzen dula, eta igual ez da bere errua izan, edo akaso bai, ez da. Baina iritzait ez daudela presta. Orduan iritzait hobeto, muga batzukin ematea, eta beraiek demostratzen juten dienean gai diela eta erabilera on bat iten dutela, orduan hor askatzen jun, poliki-poliki. Alderantziziteak, uste arrisku handigo baten jartzen ditula beraiek, eta gero batzutan damutu gaitezkela guraso bezala. Lehen, harreman superfizialak aipatu dituzu, Marina, nolabait ere, ez dakit hori lotuta ote dagoen, gure gelan, ez? Gure gelako lehi horretatik, ez? Izan sare sozialen bidez, edo izan bestelako plataformen bidez, harremanak superfizialak egitea nolabait ere autokonstiente bat da. Esan edut, ni nire gelatik nahi dudan eraino kontatu dezaioket pertsona bati, ez da aurrez aurreko batean bezala ez, akaso pertsona horrek aldera gehiago egingo dizkit eta gehiago tirako dit, harreman superfizialak isolamendu horrekin nolabait ere badute lotura? Bai, nik esango nuke bai, konstientea ez konstientea, norbean kasun arabera izango litzeke, baino, bai, netzako ez dakit sare sozialak eskaparate bat bezala di, ez da, eta zuk erabakitzen dezu zer jarri nahi dezun modu konstiente baten, eta ematen du oizu zehala, ez da, baino, netzako denda guztitan bezala eskapateratean atzen, ez da, trastienda bat dago, eta denda, ez da, eta erakutsi nahi ez dituzun gauzak, baino, ez dakit, irudi publiko bat ematen deu ez dula islatzen guztiz gugeanak, ez da osotasun hortan da orduan, besteak ikusten dunen eskaparate hoi, iruditzen konparatzen du bere bizitza, bere bizitzakin, bere eskaparate denda eta trastenda horrekin, ez da, orduan, iritzege horrek sufrimendu askora ematen diela, eta bai, konparaketa hortan bizi diela eta sufrimendu asko sentitzen dutela bai. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan. Nerabeen inguruan ari gara, baina nerabeekin eta zuenera joaten diren gurasoien lekuan jartzen saiatuta edo, ez dakit, zuengana joan eta arazo beraien seme-alaben arazoa planteatzen dituztenean, ez dakit, erru sensaziorik edo somatzen duzue guraso hoiengan, ez dut asmatu detektatzen, ez dut ikusi hau guztia somatzen dituzue, eta gero pentsatzen dut zuei ere laguntza eskatuko dizuela, ez? Hemendik aurrera zer? Bai,
errua emozio potentea da, eta indiken, ez dakit, eragin handia dauke. Bai nerabengan, bai helduongan, ez da, Mateu gurasoen ardura dala, ez da, bueno, ematen du ez da, seme alaben zaintza eta babesa, ez da, eta orduan, bueno, emate ez danen, no, dana dalako agatikan, orduan flagelatzeko ez da, joera hori daukeu, eta batzutan horrek ez du laguntzen, ze netzako oso emozio potentea da, eta batzutan soluziora bultzatu beharren estankatu ite gaitu. Bai, eta lotxa, eta errua, eta emozioetan ataskatzen geanen batzutan ez dugu aurrera iten, eta hor gelditzen gea gure burua kastigatzen. Azken urteetan, Marina, izan dira, pertsonaia publikoak, alor ezberdinetakoak, osasun mentalaren gaia publikoki, beraien osasun mentalaren izan dituzten arazoak edo publikoki aitortu dituztenak, besteren artean, bainbat kirolari datuzkit burura, Simon Biles, Michael Phelps bera, Naomi Osaka tenislaria, duela gutxi Mikkel Hansen eskubaloi jokalari daniarrak ere publiko egin du, ez dagoela ondo, eta goi mailako kirol hori utzi egin behar duela, lehen da bizi bere burua zaintzeko. Ez dakit, horrelako erreferente izan litezkeenek horrelako gauzak publiko egiteak laguntzen du arazoa gizarteratzen? Nik baietz esango nuke, ez da, referente die eta bai, jende askontzako idolo moduko ez da, eta orduan beraien zaurgarritasuna ateratzea ez da, eta vulnerable azaltzea ez dakit beraien jarraitzaien arten, aurra pauso handi bat iritzait, bai, exigentzia handia da honen, ez da, gizartetan iritzait badaola, askotan, gure desira, gure gogoa, gure beharrak, beste behar batzuk, ez da, arrakastakin lotuta ez dauden beste behar batzuk, autozaintza hoi, aztuite zaigu, eta hor osasun mentala, bueno, sufrititen du, eta sufrititen dugu, bai. Osasun mentalaz ari garenean oso esparru zabalaz ari gara, ez da egit, jo genezake trastorno psikologikoetara, jo genezake depresiora, jo genezake oso egunerokoan gero eta presenteago, ez da egit gehiago verbalizatzen delako, edo presenteago dagoelako, edo bi gauzengatik bolo-bolo abien ansietatearen girora, eta azken honi helduta, askotan gertatzen zaigu ez, norbaitik inguruan esaten digula, ansietatearekin nabil, eta horren kudeaketa ere ez dakit oso ondo egiten jakiten dugun. Ze, askotan, segun nork ez, lehenengo joera izaten, baina hartu lasai da. Bueno, ez da inxinplea, ez da hartu lasai edo hartu mantzanilla bat edo tila bat, ez? Zein ditzateke, ez dakit, entzulearen joera bat, lagun batek esan da izunan, eski gaizkin nabil, bada pauso bat, gaizkin nabil esaten badizu lagunak, baina ansietatearekin nabil konturatu da, ansietatea daukala. Zein da jarrera, zein da aurrean erantzun egokiena, noski azken neurrian profesional batzuen eskutan jartzera bideratzeko akaso ez, baina zein litzateke kudeaketarik arduratsuena edo? Netzako ansiedadea beldurra da, no? Beldurraren adierazpena, eta orduan ja adierazteak, no? Eta onartzeak, adierazteko gai sentitzeak ja beldur horren iritzeko katzaitula modu indartsugo baten, eta herramienta gehiokin orduan. Bueno, hoi izan daiteke lehenengo pausoa, hitzeiten hastea, zure beldurretaz, konturatzea zer da hona ansiedade horren atzen, ez da, zerkera egiten dizun, hausnarketa prozesu batea ematea, ez da, eta beldurran aurren askotan ies egiten dugu, ez da, joera normal bat izaten da, orduan, ia beti tratamendua da aurreiten ikastea, ez da, beldurra ematen digun horri aurreiten ikastea batzan, ez dakigu ansiedadea zerk eragiten digun, no? Askotan gure bizitzan zehar isildutako beldur txiki hoien ondori izaten da, ez da, eta orduan, bueno, hausnarketa periodo edo prozesu zabal bat eskatzen du, eta orduan, bueno, gabinete baten, psikoterapiako prozesu baten hor laguntza daukau, baina bestela, bueno, norbearen gauzunetzako norbait ansietateekin da honen bi helburu daude. Alde batetik lehenengoa ez da izango zen sintomatologia gutxitzea, pertsona gutxigo sufritutu dezan, no? Eta gero lortzen bali madeu jakitea zerk emandun pertsona hoi olako sintomatologia ukitzea, saiesten dezu edo prebenitzen dezu baita etorkizun baten zein egoeratan da hola eta berriro disparatzea olako sintomatologia desatxe egina.
Arrazoia normalean bat izaten da, edo izaten da arrazoi txiki askoren pilaketa? Gehienetan izatea arrazoi askoren pilaketa. Baino askotan detonante bat egoten da. Baina, bueno, batzutan baita izaten da gertaera traumatiko edo gogor bat. Eta listo. Ez dakit nola baretu barrenak errepide ilunean, barrena galdu zaigu orain arte. Gero Marina, Iñigok planteatu duen gaiaren inguruan ez, norbaitek edo lagun batek, ezagun batek, familiako batek, esaten badigu ez dagoela ondo, laguntze horretan, askotan, helburu bat edo bada ez, ondo ez dagoena, ondo egon behar du. Eta ondo egon arazi edo ondo sentiarazi behar dugu. Eta askotan horreran kasartzen da ez, beti ezin da ondo egon, eta askotan laguntzea ez da ondo sentiarazten saiatzea, entzute hutsa bada laguntzea. Bai. Maite deun pertsona batek esaten digunen gaizki daola, sofritzen nahi dela, angustiatiten gea. Eta beldurra ematen digu ez da, gaizkiotea edo okerrera jutea. Eta orduan soluzio bila astegea, baino pertsona behakin behar duen prozesua izaten da, no? Eta orduan batzutan invasibo izan daiteke, edo inkluso, errudun sentiarazte dauku pertsona hoi ez da, ondo ez da olako edo ez dulako lortzen ondo egotea. Eta beste batzutan animatzen diau. Ez da beti ondo edo beti gaizki, segun besteak nola hartzen duen, ez da? Nik uste ezteako ordune baita, askotan esatea ez da formula bat da, segun bestearen gantze impacto dauken, ez da, eta nola jasotzen duen. Ez da git, Iñigo, nik uste dut argi bizka bajarri dugula, ez? Lehen kafe bat bintzat hartu dugula. Akaso Marina gonbidatu beharko dugu, bigarren kafe batera gaiak ematen du, ez? Luze eta sakon jarraitzeko. Ez dakite zuk Marina, zerbait aipatzeko utzi dugula uste duzun, gauza asko daude noski aipatzeko, baina tira, zuek gai hauek guztiak zuen psikologia zentrutik edo lantzen dituzen einean, zein litzateke gomendioa, ez? Pixkate horrelako egoera batean, edo zein osasun mentalaren urraketa baten aurrean dagoen norbaitentzat edo nola uste duzu egin beharko lukeela. Akit zaila dela, eta nahi inkluso batzutan baita kostatzen zait, nekatuta naholako edo, beste dinamika batzutan sartuta naholako, baino egitazko kontaktu egitea, kontaktu zuzena, jendea ikutzea, egitan hor gaudela sentieraztea besteai eta besteaku. Irutzait, entzutea, aintzat hartzea, maitatzea, goxatzea, elkarri. Uste hori beti dela balsamo bat, egozein gauza baldin badaukezu hain edo etorkizunen. Mezu horretxekin geratuko gara, esan dugu, Marina, lehenengo kafe hartu dugu, bigarren bat ere nik uste dut baduela gaiak. Eskerrik asko Marina Izagirre, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, gai honen inguruan argi apur bat gehiago jartzeagatik eta esan dakoa. Izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Aitortu behar diogu entzuleari, Unai Elizasuri elkarrizketa hau egiteko proposamena luzatu diogunean, ezkarela jabetu gaur dagoeneko aurreratu dizuegun bezala, Ibaien alde ekiteko nazioarteko eguna dela. Baina ezin uka egoki baino egokiago egokitu zaigula gaur gure entzulei Arraunin proiektua ezagutzera ematea. Arraunean jardundakoa dugu bere sortzailea, urte luzez aritu zen traineruan Elizasu, eta urteak ere badira, Urumea ibaia ezagutzera emateko asmoa gorpuztu eta lanean hasi zela. Badu ezpairik gabe bereak Ibaien alde ekitetik, ez soilik hau zaintzeko egiten dituzten ekintzengatik. Izan ere Ibaia errespetutik bizi eta ezagutzeko jarduera orore badelako zaintza. Eta ezagutza horren atzean ere bada antropologia, kirola, gastronomia, nekazaritza, historia. Hori guztia ontzi kanadiarren barruan, Ibaien barrena, korrontearen eta maren alde eta kontra. Jarduera ezberdin mordoa gauz asko ezagutzera emateko gure izatetik Ibaiak gizartean izan duen eta duen eraginetik eta beste hainbat heldulekutatik. Horren inguruan aritzeko dagoeneko aurkeztu dizuegun laguna, Unai Elizasu arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon da eskerrik asko. Gauz asko dira, Arrauninen egiten edo barne biltzen dituzuenak, aipatu dunik antropologia, esan dut kirola akaso jarduera fisikoa egokiagoa litzateke gaur egun, historia, nekazaritza, sagardogintza, gauza asko gertatzen dira Ibai baten inguruan, eta horiek denak ezagutzera ematen edo saiatzen zarete ez Ibaia esparru bezala soilik. Ibaia zerrai balin bada leku bizi bada, tardun leku biziaren bueltan gauzan mordo bada, eta pixkat ezagutzen hasten zarenean, eta ezagutzen duzun hori irakutsi nahi duzun momentutik, guzti horren bilazoaz. Aipatu dut, zu Arraunean jardundakoa zarela, urtetan aritutakoa, Urumeare ezagutuko ez nuen, baina ezagutza hori eta Arrauna bera uztartzeko proposamena ez da gaurkoa, urteak daramatzazu hortan, baina ez da egit kontatuko diogu entzuleari, edo galdetuko dizugu, nondik sortu zen ideia hori, nondik behar hori, ez da egit bi errealitate horiek uztartzeko, edo behintzat errealitatea aurrera eramateko. Sortu zen, egia azkeneko 10 urte badira ja proiektu honekin nabilenekoa, eta hasiera batean nire zehazan Arrauna zela denok ezagutzen genuen kirol bat, baina inork ez zuela probatzeko aukerarik. Eta hasiera egiten, traineru txiki moduko bat banuen, eta jendea traineruan pasiatzen ateatzen nuen, gaina bazen jendea, igual estatutik etortzen zen jendea, eta beti galetzen zaie jendeari ez. Segula egin dezu Arraunean da, baskoken, el retiro. Guri lotxa emango liuke esatea Arraunean egin deguna, ez? Gazte asko esaten zuten, Zuatzan udalekutan, da egiten zala ez. Piskat, ideia horrekin abitu nintzen, baina gero ja, piskat, Urumean eman itun ere Arraunlari astapenak, eta bertan Arraunean zaudenean, etzea konturatzen inguruko guztiaz, Arrauna besterik ez duzulako buruan. Bertako zubien izenak ere ezarri zizkiguten, bertan fabrika bat zegolako, eta bestean beste zer zai zegolako. Eta begiratzen hasten zarenean, konturatzen zau, hor portu zar badago abandonatua, eta horko baserri, Euskal Herriko baserri zarrenetako bada, eta dordokak, eta aztentzea konturatzen, eta aztentzea irakurtzen da gauza, izugarrizko altxorra dakagu bertan. Eta zegatik ez altxorra jendeari irakutsi eta bizi dezala, probatu dezala eta ulertu dezala gauza asko. Arraunera datorrena urtetan behintzat leku askotatik etorri zaizu, baina jakin ere badakit, asko dela ez euskeraz egiten duzuena bertan, asko dela bertako publikoa, eta helburuare badela ez Euskal Herriko jendea, Gipuzkoako jendea, zurera erakartzea, hori dela neurri batean ez Arrauninek bilatzen duen publikoa, naiz eta, datorrela ongietorria bedi ez. Denak zabalik hartuko ditut, baina bertakoei azaltzea da ideia. Eta azkenen jendeak ez daki Urumea hitza nondikan datorren. Donostiarrek ez dakite Urumea zerran. Ez dakite zergatik daude kasualidade sagardotik guztiak Urumearen bazterrean. Zergatik daude horren beste portu eta garai batean Donostiko atrakzio parkea Urumea bazterrean zegoen, hor Martutene aldean. Munduko lehen zen plaza
teiatua kristalatuarekin bertan zegoen. Orduan, garai batean urumea zen aisialdi eta festa gune bat. Etzan kontxa. Orduan, hor dago historia mordo bat, horreko balin bazait alemanai kontauko jot, ezin diot. Berez eta grazia handia dakaten, badakit euskeraz ez den beste hizkuntza baten ez dakatela inbesteko graziarik hori kontatu ala izateko. Eta ni nahi ditena da, atozela Donostiarrak, Gipuzkoarrak, eta esan bezala ni beti juten naiz jendearekin guzti hau azaltzeko, ez da hartu ontzia eta bazoaz, juten naiz jendearekin eta juten atzaia hau dena kontatzen. Bakardadeak eta babesareak. Lehengo izan Julenekin ari nintzen, justu hortaz ez, gure buruan, gure imaginarioan ez dagoela kokatu egi sagardotegia ibai baten herriberan, eta aldiz ondo pentsatu ezkero sagardogune neuralgikoa Euskal Herrian izango da, ez, Astigarraga, Hernani, Ergobia, Martutene, inguru hori, eta sagardotegia asko, hain zuzen ere, ibaiaren, urumearen herriberetan, esango nuke lurra bera ere uraren emariaren eraginpean egonik, ez? Eta sagarrondoak antxe, batzu behintzat, beste batzuk pixkat mendialderuntz jota, eta baina ez dagoela gure buruan, eta aldiz errealitatea hori dela, ez? Ni beti bezero esaten diete, jakingo zenute, ez da igual zeharo egia zuzen, ez? Sagarrotegien mundua badakizuen undikan datorren, deni galetzen diet. Eta zaite, Kanadatik dator. Eta jendea nola, Kanadatik. Orduan jazten zara, Euskaldunak Kanadara, Terranobara juten zirenean bale arrantzura, bakaiau arrantzura, eta nola sagardoa behar izaten zuten bertara joateko, bidai iluze hori egin alizateko, eta gero sagardoa eramateko, sagardoa egin behar zen. Nun egiten zen sagardoa, berreka bazterreko baserre egiten zuten, dasi ziren produzitzen askoz ere sagardo gehiago, galeoietako marinela kasetzeko. Juteari utzi geniona zein genu sagardo guzti horrekin. Sagardotegi bihurtu. Eta bide batez bakailua gurera ekarri. Eta bide batez bakailua jarri menuan. Ez da bakailua zeak kantauriko arrai bat. Zati da bakailua. Guzti hori kontatzen da. Eta guzti hori, eta ikusten duzu iristen zara, ibaian gora juten garen iristen gara, Gartziategi, Lizeaga, gaurko sagardotegien portuetara, zere hor daude beraien portuak, hor daude beraien ontziak amarratzeko, beraien alak, beraien txanelak lotzen zituzten ontziak. Hori dena dago. Eta hori da azaldu nahiko nuke, inguruko guzti. Sagarrote egitera jutuna jendeari bintzen. Portu horien helburua zeintzen, errekan gora eta bera bidaiatu eta garraiatu alizatea produktuak, edo berean erreka bera zeharkatu beharra batzutan biderik motzena errekatik barren izango zelako, ez? Bai, horraina badago Lizeako portu zaretik horren paren dagoen beste baserri bat, hor bat zegoen bertako andra bat, bere ardura zala ontziarekin batea eta bestea jendeara matea. Eta, eta ganaua, eta, azkenen, zan taksi moduko bat, ala ontziak, eta txanelak eta lakoak erabiltzen zituzten, baina gero ere zan aixialdi gune bat, dokumentu batzutan topatu dut, enpresario batek erosi zitula 100 ontzi ibaian urumearako. 100 ontzi, hori barbaria de bada. Neskat kasik amasikanoa eta gehiagi ditu dala uste, 100 izan, hori da harrigarria, eta ikusti dituzu garai bateko kuadroko, pixkat, espresio hori obertan gertatzen zen hori azaltzen zutenak, eta zan festagune bat. Loiolako festak, Martuteneko festak zen, ibaia ontziz betea, bertan estropadak, kukainak, jendea igerian, eta kontxan etzan ezerre. Kontxan garai hartan arrai usai hongo zen. Torri zen arte txiki maitagarri bat eta errekin bat, eta esan zuenean kontxa oso politia da, eta arrundenak kontxa ibeira jarrezian. Baina lehen dena zan ibaia. Kanadiarrak dira, erabiltzen dituzun kanoak, badu horrek azalpenik ere, historikoki, edo pragmatismotik hartutako erabakia da? Oso ontzi praktikoak dira, oso erosoak dira, eserita bertan esertzen zara, momentu da eserita ongo baginak ebezela. Izaken da ipurdia gorago dago, aulkiankak behan daude, orduan ez da piraua normalak badute posizio horizontal bat, eta segun ze bizkarreko talun barreko flexilia dakazun, erosoago indezakezu edo ez. Kasu honetan, zaude txeko sofan, txeko aulkien ongo bazina bezala, oso ontzi azkarrak dira, azkar emanezkeo bai, baina poliki emanezkeo ere badijoa zen ontziak dira. Eta gaina beti da 2 eta 3 dira. Orduan, horre ere bazka, oskotan talde lan aiken dugunean, eta lako ariketak iten ditugunean, ontzi hauek egokia di hortako, ez dira bolkatzeko modu bakarra da nahi izatia. Gerdauz zaizku, bolkatzia, baina askotan nahi izatutelako.
Eta oso erosoa direlako, lehengo udan 86 urteko andra bat eramanon. Eta gustora asko jontzen. Kendu nizkion 30 urte golpetik. Gustoa. Bakit pirago baten etzala sartuko. Baina hor sartu zen, eta pozik. Aipatu duzu, 86 urteko andraura, eta uste dut aipatzekoa dela, publiko ororentzako moduko jarduerak egiten dituzuela, akaso aurrik txiki-txikienen antzako ez, baina oso gaztetxotatik, oso umetatik aritzeko moduan, helduren batekin, eta gero aztertuko ditugu ez, aurrentzako berezik egiten dituzuen jarduerak, baina edonor animatzen baldin bada ere, aipatu bezala, txikitatik heldueneraino ibiliko da, eroso. Permisok eta kontuketa badie, eta 5 urtetik aurrerakoentzako bizidun guztiei. Eta 5 urtetik aurrerakoiek helduren batekin joan ez. Hori da. Eta aparteko jakiturerik ez da behar, ez da? Teknikarik eta arraun kontutan aditu izan berrik ez dago. Hau, humorez esaten dut, egia da, nire azalpen teorikoa 5 segundukoa dela. Irakusten dut arrauna, eta zetepitu arraunaren zati hau da uretan sartzen dana. Eta jazta. Ez dit gehiago azaltzen. 1 euro. Kontua, gehiago azaltzen balin baet, gehiago pentsatuko dula jendeak. Eta kezkatuko dela nola egin behar dan arraunean. Eta ez kezkatu. Ibaia ezagutulik ez zuzen junda, ebalde batetik bestera. Bueltaka balin bazoaz, azalduko izu gauza bat gehiago. Eta oso gaizki balin bazoaz, igual igoko nekin zure ontzira, eta ez dezuk izkarik izango. Baina ez da inolako... Askotan ez, kirol aktibidade bezala, eta gehiago hurbiltzen da egiten deten hau mirakontxan pasiatzia, edo ernilora igotzia, inorozta ernilora igotzen dana ez, kirola ikin hau naiz, junez, ernilloa junez. Edo pasiatzea junez egun. Egia da kirolontzi badala, arraun egin behar dela, baina, inor ez da sekula, inork ez du sekula bukau jarduera, xisko inda nekatuta, ez naiz gehiago etorriko, ez da inor nekatuta buka, ez du inork nekatua bukatzen. Nik interesik handiena ikusten diotzuk aipatu bezala zerorrekin joan eta zerorrekin gertatu diren gauza horiek guztiak ezagututa, baina aukerare badago handik besterik gabe bueltaska bat eman eta urumean barne ibili nahi duenak kanoa kanadiar horietako bat alokatzeko, ez da honai? Bai, hori zerbitzu horien dela 2 urte hasi nintzen, ez nahi dudalako, baizik, jendeak eskatzen zuelako, baina egia da dela niretzako oso amu interesgarria, zeren utzi egiten ditut, june egiten dira, etortzen direna, ikusi duzu portua, eta ikusi duzu ordokak. Tarun, sortzen dit arrori, nun gero ez dala inor ez alokairu zerbitzua egin bakarrik. Gero etorri da berriro ere, tarun ja ikasi dugu zire, eta gaina jende gehiengoari esatiot. Zatoz aurrena nerekin, eta gero ja alokatu zazu nahi bestetan. Eta ja ezagutuko duzu ingurua, eta ezagutuko duzu nola nahi dudan nik zuk ibaia ezagutzea, eta ibaia ulertzea, eta ibaia zaintzea, eta ibaia garbitzen ibiltzen gara ere, ez garbiketa enpresa bat naizelako, baizik nire lan ere mua, nire txia da, nurrun garbiak izuna, orduan. Txeko ataria garbitzen duena bezala, xe? Hori da, ikusten balin bat botila bat zingoet, hor juten utzi, ez hartu ingoet. Eta botila edo topatzeten guztia. Bai, uste joera oiko bat dela, ez nik hori ibaian nabiela piraguarekin, baloi zulaturen bat, botillak, plastikoak ikusi, eta hori egiten dut, ez piragua barura sartu, eta gero bota, baina, pixkat, hola ateratzen zaila delako. Bai, ni orain eskolekin da askotan, Donostiko ingurumen saiarekin egiten ditugun ariketak, egiten dugun jarduera bada altxorraren bila, ditzen dio dana. Altxorraren bila da, ibaia garbitzeko modu izen poetiko komunikatibo polit bat. Oazen altxorraren bila. Eta gira altxorrak atatzik jugula. Ez dala, uda hontan, atera dugu piolet bat, atera dugu gitarra elektriko bat, atera dugu moto baten manillarra, atera ditugu plastikoak, botillak eta lako gauzak, ere bai, gero ere jendeak, ibaia zikina dago, eta ibaia zikina dagoen zikin hori jaso genezake. Eta nik uste dakaula kontzeptu ezberdin bat oso ondo nasten ditugun bi kontzeptu ez, zikina eta kontaminatua. Ez dugu esaten kalea kontaminatua dagonik, kalea zikina dago, alegia jaso litekena. Ibaian bainatu gintezke inolako arazori gabe, ibaian mareagoian bainatzia da kontxan bainatzia bezala. Kontua ezberdintasuna da kontxan jendeak pixetxeula. Ibaian ez.
Kanoatan irterak egiten dituzue, esan da bezala, batzuk taldera egokitutakoak, beste batzuk aldiz, edonork izena emateko modukoak, alegia, zuek proposatu irtera bat, eta jendeak izena eman dezake, edo norbaitek esan dizazuke, izu nahi 12 lagun gara, eta nahi genuke irteratxo bat egin zurekin, bi moduetara funtzionatzen duzuela, esan daiteke, ez da? Hori da, bai. Eta gero azken talde itxi bat datorrenean, badirela enpresak, badirela despedidak, olako gauzak, azkenen beraiek nahi duten hori da. Alegia, etortzen dire batzuk, esan ez, gunei dugu alik eta urrutien jun, eta orun juea, arraunean eman guazen. Eta beste batzuk, gu hementxek eratziarekin da, eta pixka tertulian egotiakin nahikoa dakau. Orduan ez da uretara juten garen momentutik, esan, jun bar dugu honea, eta azalduko izu gauza guztia. Batzuk igual ez zute zerren jakin nahi, ez errentzu nahi, beste batzuk galetzei zute galetu behar zitienak ere, orduan nahiko malguak. Iker Lauroba gara entzuten, eta Iker Lauroba ontzian barren ere ikusi eta entzun izan dugu, bazuekin horrelako irtera musikatuak egin dituelako, egin dituzuelako, hori ere bada aukera bat. Iker Laurobarekin, edo beste musikariren batekin, inora animatzen bada ere. Ez da pianoa sartuko zanduken, probatuko genuke. Horrek pixu latza dauke, baina teklaturen basarliteke. Azkenen, Iker ezagutzen dut, eta beharen badu nere perfil puntu bat ez, gauzak egin nahi hori, gauza probatu nahi izate hori ez, eta orduan hori izan zen, Iker, ontziak hain erosoak dira, hain erresak dira, eta zu sartu zaitez nerekin kanoan, zu ez dezu arraunik hartuko, zu gitarra hartu, mikro jarri, eta bidean jun kantuan, eta zan, egin ditugunean da gauza magikoa. Zoragarria behar dizun, nik ez dut, bideotxoren bat ikusi du saretan, argazkiren bat, baina ez dut bizial izan, eta... Bazkenen ere, bere kantatzeko modua, eta estiloa hain lasaia, eta goxua, eta kanoak ere dira oso lasaiak, ez dela arraunkada bat eta ontzia oso goxo juten zara. Geratu da deia mondua. Lau urtaroi, abestu die Iker Laurobak, lau urtarotan aritu daiteke nahi duenak Kanadiarrean ibaian barren, eta urtaro bakoitzak ere izango du bere interesa eta bere ezaugarri bere xiren bat, ez? Hilero aldatzen da ibaia. Jendea askotan zate, kontxa oso politia da, kontxa urte oso nibola da. Aldatzen den gauza bakarra da, etxeetan zintzilikatan dagoen erropa. Bestela, ez da irlako koloria ez da apenas aldatzen. Eta orain dago udazken negu kolore baten edarra da ona, mendikan hilabete pare bat aia udaberritzen hasiko dira, eta jaiotzen hasiko dira, dordokak ateratzen hasiko dira, hilabetero da gauza berri bat, eta ontziak hain dira erosoak eta bustitzea denez norberak nahi duen aukera bat, egin dezakezu bideo. Era bat lehor. Bate busti gabe. Baina egia da badugula kontzeptu bat ur jarduera guztiak egiten direla sokorristak plaien dauden momentutik. Sokorristak ondartzatikan juten diren egunean, ondartza gutxa goten da, ez da inorre goten. Eta bezperan tope zeon, jende uretan, eta hurrengo egunen, ezin gera uretara joanen. Baina ondartza zale, nola deitzen dite goiurik Gabonen inguruan, aitzaitaterako, gorrot, grintxa, bai. Ondartza zale grintxa garen, alegia, jende dagoenean ondartza pixka bat gorroto dugunok, pake erra hartzen dugu, sokorrista joan, eta ondartza utxutxi geratzen den horietan, Badago esparru bat guretzat, baina, bai, Azken da kontzeptu bat, uretara junbar dugu bakarrik eguraldi ona dagoenean, eta eguraldi ona ematen du Euskal Herrian bakarrik maiatzetik aurrea dagola. Eta bain dela 4 aste, mangamotzetan ginen. Orduan, eta uretara juteko ederra zegon. Mio jendeari zen, zen uretat. Edarra da, zein da uretara ez jutearen arrazoia. Uretara joateko arrazoiak edo behintzat bizigarriak ere badira Urumea ibaian, eta lehen aipatu dituzun sagardotegiak tarteko aukera asko proposatzen dituzue, pentsatzen du neurrira ere egindakoak, ez? Norbaiteke alako talde bisita bat proposatzen dizunean, izan daiteke bisita gastronomikoki borobiltzea, izan daiteke mokadutxo bat egin eta sagardotragotxo bat egitea aipatu dituzun portu horietakoren batean. Sagardotegia arrauninen filosofiaren oso barruan ere badago. Ibaiarekin logika duen leku badalako. Ez dugu, ez da dizango beste markarik, ez dugu beste restaurante klase batekin lan eginko, zeren haiek ez dakate ibaiarekin logikarik. Orduan, azken esagatik zagarrautegiak, ibaiak
sagarrotegiak ez liak elako egongo, sagarrote ibaia izanengo espalitza, kasik, ez? Orduan, bueno, lotura horrekin, eta azkenen ez da pak komertzial bat bere hortan, ez detola ulertu nahi. Eta, bueno, guztia logika bada. Horrere azalpen horiek ematen dituzu, pentsatzen du, sagarrotegiri iristerakoan, nondik datorren sagarrotegia, nondik sagardoa lehen kontatu diguzun hori, eta jendeak beraz, ibaitik sagarrotegira egiten duen bidai horretan, akaso inoiz egin ez duen sagardotegiaren esperientzia bat bizi dezakez, hori ere badago horrez. Ze ez berdina dan zu leku batera zoazenean, eta jakiten duzunan leku guzti horren logika guztia. Ez, zuhuzintezke sagarrotegira, hartu delontzia, edan, janbakaia bat, txuleta, eta jaja. Bai, jasten balin bazera ulertzen, ez da egit, zenbatxoak ere izan ditzazke zugun jagauza jakinda, ez, baina esaten zuten garai bateko marinelak egunero 2 litro sagardoean barromen zitxula. Ez, bueno, bada jolas bat, ez, zenbat edalontzi izango dira 2 litro. Ez, bueno, barro da, azkenen jolas pile bat, jolas horiek eta toz, guztia ulertuz, gero. Zergatik sagardoaren behar hori, untzietan? Bueno, horrere badago korronte bat oso diotenak hori ez omen dela oso egia, baina, bueno, sagardoa ez omen zan erdoiltzen, oza, ez zan txartzen dezen sagardo, edari batzen, sagarra da, orduan bazun bere vitamina ze hori, eta, bueno, esan dut eskor butuaren gaxotasuna sortzeko, hori zala Euskal Luno genuen pozio magikoa. Ego bintza sinismen hori bat zegoen. Bai, eta, bueno, kontrakorik inor esanen teneztun bitartian, hori esaten jarretuko du. Hor ezagutzak noski aldatzen du, baina moduak ere bai, ez? Alegia, errepidez kotxez norabaitera iritsi eta leku hori nola biziden eta ibaitik nola biziden leku batera iristea ikaragarri ezberdina da. Nik azken uda honetan Danubi baian barrena ere hainbat txokotara eta hainbat hiriburuetara iritsi eta ze perspektiba, ze sentsazio ematen dizunez, ibaietik iristeak alde ikaragarria du. Eta hor ere badago, ez, sagarrotegira iristea, bai, ezagutza bate pilatuta, ulertuta nondi datorren zein den ibaiaren eragina, baina bestetik, norbere esperientziak ere, ez, ibaitik barrena, ontzitik atera eta sagarroti baten atarian zaude. Horrek ere egiten du, ez, esperientzia beste modu batera bizitzea, informaziotik eta jakituriatik aratago ere norbere bizipenetik, ez? Bai, nik uste urumearen kasua badala, denak daudela kasu hontan, eta gaina hiria eta modu instituzionalen ere bai, denak daudela urumeari begira. Ez, orain ere, Donostia hunditzen ari balin bada eremu batetik da, Donostia dakan eremu lau bakarra, dela ibai bazterra. Horregatik sortu zuten beraian Loiolako herriberak, Txominenea, orain militarra jungo dienerako horrebeste auzo hundi bat ingo da, dena daude urumeari begira, baina inorrez dago urumeatik begira. Eta urumearentzako begira. Egiten dira gauza asko eta egin dituzte gauza pile bat txapuza izugarriak, baina hori bakarrik konturatzen zera bertan zaudenean. Eta azken guzti hori transmititzen zuenan beste modu batera ikusten duzu guztia. Zenbat jende pasiatu du leku batetik, ez Loiolako herribera auzotik paseatu horri bai baztera ze polita da, baina inor ez da konturatu ubarroien zuaitza zein dan. Eta non dagoen Kristina Eneako portua. Eta non dagoen eskaierak igotzen duna Kristina Eneako palaziora. Eta konturatzen zen hor nila beste modu batera biretzezu. Dudarik gabe, bai. Nik uste ala beharraz egin barko dugula bisita bat, akaso bigarren kafeko lantalde guztia juntatuta. Nik kafeatak uzuet. Bai, gu gatera izugun kafearen ordainetan, ez da? Aizu, bada beste oso polita iruditu zaigun eta uste dut oraintxe egiten arietzaren, baina kaso berriz ere egiteko aukera izango den errekamari aurre antzerki hori aurrekin eta helduekin, ibaiean bertan, atarian, eta gero uretan barrena, gertatzen den antzerkia, nondik sortu zen hau eta ze puntutan dago une honetan? Bueno, sortu zen ipuina ezagutzen duzu momentutik. Azkenen, nik uste ipuin hori Euskaldun gehiengoak ezagutzen dugun ipuin badala, errekamarirena, eta azten balin bazea ipuina ondo irakurtzen konturatzen zera horrek badula estena bat. Eta nik egin dio dena da ipuin horri estena jarri. Gaina, enkarnigenuarekin, gure lehen estreinoa enkarnigenua torri izan kanoa baten, eta superpozik eta parte hartzaile eta ederra izan zen. Eta bera oso pozik geratu zen, ez? Azkenen, zer da errekamari? Errekamari da, ibaiak garbi izan nahi duen lamia baten historia, bere Martin adiskideak gorpuzten duena errekamarirekin batera, eta hori da egiten deguna. Hori da lehen urten estreina dugenuna.
Egia da zela emanaldi erres bat egiten, bazkenen behar dula, amasei ontzi dazka, orduan 35 lagun etorri egitezke, orduan ez da areto batera zoazela eta esertzen zara, baizik bertara joan barretzu, uretako zearekin, gurasoak beste kezka bat du, baizik arraunekin bardu pixka bat, egia da, antzerkia egiten dugunean oso marea jakin batean egiten dugula, eta orduan, ezaugarri batzuk eki behar diela, oso horreza dienak ez dela zerbait klimatologikoki berexia behar dana, baina behar ditu ezaugarri batzuk, eta lehen urten auki genuen estrenoa, eta azkenen lehen komentatu izuen hasieran pixkat ez, emanaldia hasten da, nola Martin dabil errekamariren bila, eta orduan denak goaz errekara, eta denak elkarrekin goaz errekamariren bila, eta Martinek kontatzen ditu Ibaiko historiak ere, eta alako baten errekamari zagutzen dugu, eta errekamari topatzen dugu Ibaian gora, eta errekamari triste dago, errekazekin dagolako, eta orduan umeak empatia zedo, ja aztu egiten dira errekamari, aztu egiten dira Martinez, eta azten dira errekabazter guztiak garbitzen. Eta esazu, hau da ipuña, hau da lortu nahi genuna. Eta horrendik ere badira umeak etorri izan. Hori zen ipuñak lortu nahi zuena, ez? Hori da, hori ipuña lortu nahi zuena eta gu gorpuzten duguna. Eta asko dira horrendik ere umeak igual berriz ere etorri diena gurera edo ikusten gaituztenak eta denei esaten diet, ez? Errekamari ikusi etatzo, handabil. Esken, garbitu zenun, hemen jarraitzen du gurekin. Eta behintzako jaua da, Ibaia ere da errekamarinen leku bat. Sustraiko lineak egin zuen gidoiaren egokitzapena, eta norbaitek hau entzun da esango balu, guk hau gertatzea nahi dugu, erresa du, norbaiten nahi badu gertatuko da. Bai. Guri eskatu ezkero, gure esku dauen guztia ingo dugu, hori gerta da din. Arrauninekin harremanetan jartzeare erresa da, webunea bera arraunin.eus, Com, orainik? Bai. Arraunin.com, sare sozialetan ere bazaudete, arraunin izenarekin, Unai Elizazurekin harremanetan jartzea ere ez da gauza zaila edo nola ere, eta bestela beti izaten dugun bezalaxe, jarri harremanetan gurekin, eta gu jarriko zaituztegu harremanetan, baina zoazte urumea ezagutzera, urumea beste modu batera ezagutzera, eta batez ere, horra ipatu ditugun menu zabal horietatik zuen beharretara, egokitzen den plater jaki edo beharrezko plan hori egitera, ze ezpairik gabe Ibaia beste modu batera ikusteko eta Ibaitik oso haratago doan ezagutza bat biltzeko aukera paregabe izango duzue. Unai Elizazu, ez dakit zerbait gehiago gehitu genezakeen, uste dut errepaso zabala egin dugula, baina badadola askoz gehiago ere ezagutzeko eta uste dut ara joatea eta bizitzea besterik ez dela geratzen. Errepaso eta elkarrizketa derra egin didazue, baina nik uste asko ere gauza sinpleagoa dela. Zergatik igande goiz batean zer egingo dugu. Izan dadila egiteko aukeretan, sartu dadila urumeara juteko aukera. Urteko edozin momentutan? Bai, ez da zerbait beresia izan behar. Urteko edozin momentutan, gure gizarteko edozein adin eta baldintzetan zaudetela, eta are gehiago, ontziak ere elkartasunerako bidea ematen du, zuek orain pentsatzen ari zaretela, eta justu, txonkatila bihurtuta dauk, lasai, eserita joan zaitekan oan beste biek egingo dute arraun, aukera guztiak dira posible. Eta jendea deitu izan dijo, bizkarreko edo operatu, eta lasai, zu eseri, eta eramango zaitut. Bat eraman dezaket bien, gehiago ez. Txaiak maika. Bide ederra egin du urumean barren azken urte hauetan arraunin proiektuarekin Unai Elizazuk eta egiten jarraituko du. Eskerrak bideari izena du kantua, guk eskerrak eman dizkigu berari gurerako bidea egiteatik, baina eskerrak ere badakigulako bidea egiten jarraituko duzula eta ezagutza hori elkarbanatzea denontzatu nuragarria dela. Hartu behar dugu Julen momentua. Gure lankide guztiekin hitz egin eta alako bisitat egiteko. Zuk eramango dituzu gainera, iaz Danubion eta ibilitaz daukazun sasoiarekin, ni zure kanoan. Hau deko, kabroia. Unai Elizazu, mila esker, eta nahi duzun arte, akaso alrebes izan behar dugu, nahi dugun arte ze bisita azorrizu orain. Zuek fetxa jarri zaio naiz, mila esker. Zuri. Iruñeko balkoian San Fermin da egun
Eta ibilbide taldearen kantu edorrenekin agurtuko dugu guk gaurkoa Julen Goikoetxe Orbegozo, datorren ostiralera arte, okerez banaiz? Hori da, ostiralera arte, lehenago, unaiek esan duen kontzeptua gustatu zait asko, urumeatik begiratzea lekui. Eta horian sartu eta begira gaudela urak ematez pagitu ostiralera hemen izango gara. Zuri entzule, urak eramaten ezpazaitu behintzat, zatuz gurera bihar arratsaleko 4:05 izango gara zuekin, baina erresagoa duzuen naiz irratia piztuta utzi eta datorrela gatozela zuen gana. Izan ondo, bihar arte, aio. Zigarroa areskea ireki ez izteko denbora zaindu aita ama zuena da garaipena eskerrak bideari da eskerrak bideari da eskerrak bideari da eskerrak eskerrak bideari da eskerrak Keep calm and bigarren kafea.